Trantsizioi dagokionez, deno dakigunez bi trantsizio daude triatloian, eta garrantzitsua da gure gaztetxoei ondo azaltzea nola egin trantsizio hauek. Txorakeria ematen du, baina bizikletara noiz igo, bizikletatik noiz jetxi, erakustea oso garrantzitsua da, ze proba bertan holako txorakeriagatik badakau kanporatuak izatea, ez? Orduan, saiatzea lehendabizi momentutxo horiek ondo azaltzen, ariketak egiten hori lantzeko, behin eta berriz, ondo barneratzeko mugimendu horiek, eta denak praktikan jartzeko, hoberena da triatloi txiki bat egitea. Igeri egiteko, nola piztina erabili behar, pixka komplikatua den, guztita dauten dialako umeak, egiten deuna da, joku hasteko konoi buelta batzuk eman, umeak mareo sentsazio hori edukitzeko. Gero, otarrak erabiltzen ditugu, txano eta betaurrekoak bertan lagatzeko, ze triatloi egunean material dena kaxetan utzi behar da. Gero, barrak erabiltzen ditugu bizikletak eta txintxilikatzeko, eta ondo aztertzen dugu, ume bakoitzak kaskoa lotuta eta dorsala jantzita edukitzea bizikleta hartu aurretik, noiz igo behar duten, marra bat egiten dugu eta marra ondoren igo behar dute, eta beste marra bat jartzen dugu, hortik aurretik jaisteko gure gaztetxoak, eta dena ondo ikasita edukitzeko. Beraz, material ugari erabiltzen dugu trantsizioak lantzeko, eta argi erakusten diegu horrelako mugimendu txikiak nola egin.